A ver, principios honi ematen badigu, vale. Y para alguno con ongetorri Lastotxapelen kanalera, ongetorri break, behar zanbrestak bigarren zuzeneko honetara, eta harraurekin zait, agaten zalako hasieran jokoa hasi eta ez partia kargatu, orduan pentsatu dut agian partia joan dela. Pikutara baina tira, hemen gaude beraz, bai. Joan berginen txoriaren etxera uste dut, beste egunean ez genuela topatu. Eta hemen joan bergarela argi dago. Hemendik zen behar bada. Vale, bideo ja ezagunagoa egiten zait. Hemendik etorro egin ginelako, arezku bat. Vale. Zonalde herria. Erasot laburgunea daukagu. Aguretxea. Lagunen etxea orduan non dago.
A ver. Ja topatzen dugun lagunan etxea. A ver topatzen dugun. Vale, lortu dugu azkenean. Izango darlo. Diagonarekin. Etor gaitezke hemendik. Hace manco. Bai. Hemen. Bai, badago. Mila esker. Adiona. A ver. Vale. Mm.
goazen. Vale. Goazen amatxorekin hitz egitera. Bueno. Ay, Hank. Bueno. Vale, goazen. Goazen. Tipitapa. Vale. Zer da du hemen?
Mendik bera. A ver, nor beharko dugu. A ver. Hor norbait dago. Wait, Deathpool.
Drama eta guztia salsea. Lirio yao. Hala, gazen man. A ver. Referencia a bolita. Ez nuen espero hori. Agian bai. Horazten bere eta nantza. Saguak. Hala, edozein lekutan.
Vale, bueltatu gaitezen gora. Agoitan sortu izango alitzat astiz eta bilizomen aldia. Hortik goren bidezen gara joan. A ver.
Venga. Voy a hacer otra. ¿Eh? Ah, vale, vean de abuela. Harto.
Goazen gora. Goazeman. La lotara.
Pasen gora. Vale, joango gara. Zerrindekira. Hartuko du apur bat material pizka bat. Ea zeo zer egin dugun hemendik. Vale, jarraitu ezagun. Ea betxar hortzen dugun. Vale. Azkena lortu dugu.
A ver. Pertsona de verdad. Ortiz and Juan.
Agur bat. Then bai, ben hartu handik datozen gauzatzoa. Beno, lagunok hau izan da dena, espero dut gustokoa izan zaizuela eta horrengoan gehiago. Agur.